Sanferminetan Euskal Herria irratia 12 ordu bietara, zaldi zuritik zuzenean, Sanfermintza. Zein ongi pasten dugun inautetan, orakunde egunean, joko ezberdinak iten dugu, pasa, zurrume, zartain eta saskiko dantzak eta oilarrenena tartean. Gaur atxaldean gure egunean berriz ere orakunde, aspaldiko jokoketan hariko gara. Sanferminetan ere baztango ohiturak zabaltzen. Nafarra oinez 2018, 11, Golem Yamaguchi eta Golem Bayona Sanferminekin bat eginez, uztailaren 6tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz Sanferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora Sanfermin! Sanferminetan goizeko 11etatik 3etara Bermut bikaina. Kafe Rotxek Euskal Herria irratikoa entzule eta adiskide guztiei festa on opa die. Kafe Rotx, komedia eskerrika, Iruña. Aizoin sagardotegia, sagardoa eta txupinazoa. Sanferminetan ere guk egindako sagardoa dastatzeaz gain sagardotegiko menua arrainerrea eta sasoiko jakiak aukeran. Aizoin sagardotegia Iruregaina industrialdea. Aizoin, erreserbak 948-30-1 telefonoan. Sanferminetako girorik onena, Carmen Karrikako Herriko Tabernan eta Arrano Elkartean. Carmen Karrikako Herriko Tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano Elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak 948 2 telefono zenbakian. Carmen Karrikako Herriko Taberna eta Arrano Elkartea. Jaia eta borroka elkartasunez. Festa on! Cambio, sin diversión, estás buscando Inork zure desioi ezezkoa eman badie, ezetz esateko eskubidea duelako izan da. Adi egon eta errespeta ezazu. Festetan, ezetza, beti da ezetz. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Marko konparaezin honetatik, zaldizuriko terraza honetatik. Badakizue, Sanferminetan, Sanfermintza saioa ikusterik ez ezik, edo entzuterik ez ezik ikusterik ere baduzuela, euskalherriairratia.eusen zein berria.eusen. Beraz, gora Sanfermin, gora Sanfermintza eta gora Auzolana. Horretan baiti ardugu egun hauetan festetako, 3. eguna, uztailaren 8, Germán Rodríguez zena, oroitzeko eguna, besteak beste. Nola nahi ere bestelakoak ere baditugu, eta asteko Reyes Ilintxeta gure unetxoak aipatuko ditugu. Zein da zurea? Egunon, zer moduz? Nire unetxoa gaurkoa izan da supermerkatuan sartu nahi zenean, zeka, Sanferminetan ere erosketak egin behar dira, eta ian egin behar da, eta oskailuak, bakizu ez dakiz zergatik, baina batean ustu egiten dira, ez dakit fugarikote daukaten edo, eta noiz bete behar dira. Sartu, supermerkatuan, eta jotak. Baina dezibelioak, nik ezak, nik uste dut hori dena legez kanpo zegoela. Jotak, ikaragarri altu jarrita zeuden, eta pensa, ze nolako gogoak jotak aditzeko ordu horietan eta volumen horretan. Bai, hori izan da unetxo surrealista xamarra, bai. Zurea? Nirea, Sanferminetan askotan gertatzen den zerbait, baina niri beti iruditzen sekulako sarma duela, eta da, atzo igo nintzela prozesioa ikustera bakarrik, topo egin nuen lengusuarekin,
topo egin genuen ETV-koekin, eta, bueno, egin zuten elkarrizketa luze bat, lehengusuak ez zuen sartu behar, baina sartu zen, aita pasa zen hortik eta sartu zen elkarrizketan. Gero elkartu ginen beste lagun batekin, Mendiolarekin, eta gero elkartu zitzaizkigun ahotsa.infokoak, eta, bueno, hor elkartu ginen alako kuadrilla bat, 10 bat, eta batzuk aurretik, alkatea, beste batzuk atzetik, bai, eta egin genuen bermutoreroa eta delikatesen bat hartu genuen, niretzako oso gauza gutizia ikaragarria, la mejillonerako patata barroak hartu genituen. Eta muskuluak ikaragarri honak. Ez dakit hemen publizidadea egitea zilegia den, ala ez, baina nire San Fermietan horrelakoak, koipe horiek guztiak oso ongi sartzen zaizki. Bai, gainera hori ez da publizitatea egitea, hori da gizateriaren ondarea, ez? Olako denominazio izanen dute. Kordobiako fritoak ere bai, ez? Denak batera, tortilla erraldoi hori, ez da izen bat, bueno, nola egiten duten hori. Bueno, ba hori, unetxo bat, esan dut, alako batean elkartu ginen 10 lagun, kalean musika aldapa karrikan ari ziren batzuk, ez daki, soularen eta rockanen hartzeko zerbait jotzen, baina oso ona ziren, horri bili ginen, pues unetxo bat, bai, azkenan atera ginen bermutera eta gaueko 10etan itzuli ginen etxera, oso gustora. Eta ni supermerkatuan jotaka ditzen, zubai listoa, Juan Cruz. Bai, baina ikustazu gure oskailu dagoen, oihartzun egiten gero ez etorri etxea bazkaltzea. Bai, marko torrelako zerbait ere. Bueno, unetxoa kaletuta, agendari ere erreparatu beharko diogu. Bai, erreparatuko diogu, gaur gauza pila, hemen aipatu dugu, jada, noski Germán Rodríguezen ohorean eta bere oroitzapena fresko mantentzeko eta ekitaldia, izanen da ekitaldi nagusia, eguerdiko ordu batean, eta horretaz gain, beste kontu batzuk, esate baterako gaur Gora Iruñaren jaigunean txikien eguna izanen da, eta hainbat kontu izanen dituzte, goiz osoan zehar, tailerrak eta bar, gero dantzari txikien topak eta ordu batean, eta ordu bietan bazkari txikia, izanen dute prezio txikian ere bai, 3 euroan. Eta hoxe batez ere, umentzako kontuak izanen dira, gero lauterdietan motxila 21 talde arituko da, eta hori ere kontu interesgarria zalantzarik gabe. Gauean, iluntze gauean, bestelako, bueno, ez horren aurrak, gaztetxoa sartuko dira, Altxatu, Juantxo Eskalari eta Gose taldeak aditzeko. Eta egitarra ofizialean ere, gaur badira itzordu musikari dagokionez, itzordu interesgarriak. Bai, badira. Esate baterako, Boni eta Leskopion izanen dira Foruen plazan gaueko 11:00 aurrera. Boni barrikadako gitarra jotzaile oia. Eta Amparo Sánchez, Gazteluko plazan. Lehen Amparanoia, orain Amparo Sánchez. Orain Amparo Sánchez. Hori gauerditek aurrera Gazteluko plazan izanen da. Eta kontu gehiago eta galdetuko dirazue. Eta oinez txokoan zer dago gaur? Eta esanen dizuet. Beira, 6:00 orakunde eta joala arituko dira Los Zopilotes Txirriaus gauean, 11:00 aurrera, Barri Manley, horra arituko da ere kontu kontari 9:00 aurrera, hoiek beraz aukera batzuk. Eta bakizue hor Jarautakalean peinak ari direla hor animazioa jartzen eta egunero. Peina txikiena 11:00 eta kalejira 11:00. Beraz, mikropeñak, mikropeñalariekin, hori 11:00 aurrera. Eta gero, txapa eta makillaje tailerra, txapa eta pintura. Txapa eta makillaje. Joren gara, Reyes, zara, izanera. Beharra badu, bai. San Fermietan beharra bada. Hori ordu bat aterdietan, beraz, hoxe, eta 11 kontu gehiago, eta garrantzitsuenak egitaragoan agertzen ez direnak. Bai, hori da, improvisatzen diren kontu guztiak. Beira, nik aurreratzen adizut, biharko unetxoa zein izanen den, guk ere badukagu aurren eguna. Gaur eta besteak beste hor Gora Iruñakoen egunean ibiliko gara, baina datozen aurren artean bat bada bere aitona monak dituena, bueno, horre bizi dira Arga ibaiaren ertzean, errota bat dago horre ondotik. Eta hortik ikuste ditugu suteak txalupa batean. Suak. Kasu? Bai, suak, nik sutean, sufesta. Eta gero entzierrilloa ere ikusten alduzu hortik, oso goza berezia. Uida lujo bat, Hori da gure gaurko plana. Bueno, tira, bada horiek guztiak aipatu eta gero, eta jada entzierrilloa aipatuta, gaurko entzierroa ere aipatu beharko dugu, beraz, irrintzi dorrera joko dugu, han baitaukagu, zintzo demonio, Ander Perez jauna, badakizue berria egunkarian egiten duela lan, eta bera egiten ari da entzierroen
segimendua. Ander Perez, hor altzaude. Bai, hemen nago, bai. Eguerdion. Bai, ni neu ere harrituta nago. Bai, baina izaten ari da, ez dakit, decepzio bat niretzako. San Ferminak hasi aurretik hitz egin genuen tarte honetaz, eta esan zenian, iritsiko egonen nahi, seguro. Iritsiko da egun hori ere, lasai egon. San Ferman, ia, esan egot egunero parranda egiten zuten hori. Bai, baina gero badakit ere, zaintzen eta aurpegia ematen eman behar denean. Kontatuko diguzu gero zure trikimailuak. Beraz, lehen titularra, zezenak orain arte ez du Ander Perez harrapatu, hori esaten dugu. Eta hortik aurrera nola joan da gaurko entzierroa, bigarren entzierroa del Tajo Larreina ganadutegiko adardunekin. Bueno, oso entzierroa azkarra eta garbia izan da. Pentsa, 2 minutu eta 12 segundu besterik ez du iraun, eta datuen arabera, edo behintzat azkeneko 30 urtetan dauden erreferentzien arabera, 2 minutu eta 11 segundukoa da historiako azkarrena. 2011ko uztailaren 13an gertatutako ura. Beraz, segundu bakar bat, gehiago baino ez, beraz, oso entzierro azkarra. Debuta egin dute gaur, Jose Miguel Arroyo Joselito, torero azenaren zezenek, el Tajo y Larreina ganadutegiko zezenek, eta beraz ez zegoen erreferentzia hundirik, ez genekien oso ongi zer pasako zen edo nolako zezenak ziren, baina esan dakoa, estreinaldi garbia egin dute, oso azkarra, eta tarte osoan zehar elkarrekin joan dira. Alare, esan dugu garbia izan dela, baina badaude zauritu batzuk, adarkatu bat egon da, gainera 2 adarkadekin, bata bizkarrean eta bestea hankan, 27 urteko australiarra da bera, eta zezen plazan izan da adarkatua. Eta, badakizue, entzierroetan, eta beti, goizeko orduak aurrera joan ahala behintzat, ordura arte behintzat ez dago datu konfirmaturik dantza handia dago datuekin. Momentu enten badakigu Nafarroko gobernuak baieztatu dituela beste 2 hartatu edo beste 2 ospitaleratu ere badaudela, kolpez berdinekin, baina beste iturri batzuk aipatzu dute 7 ere izan daitezkela ospitaleratuak. Baina badakiguna da adarkatua bakarra izan dela, esan dako 27 urteko australiar hori, eta gainerakoak kolpekin daudela hartatuak. Osotara gurutze horreak 58 pertsona hartatu ditu, baina badakizue askotan zauri arinak izaten direla, eta garrantzi bereziko gauzarik ez. Argitu diazu gauza bat garrantzitsua, bintzat harritu nauena gaur goizean, ikusi dute hainbalekutan Joselitoak deitzen zituztela zezen hauek, eta nekien zergatik, eta kontua da Joselito toreatzailearen ganadutegia. Hori da, bera da jabea, 2 ganadutegi ziren berez, el Tajo bat eta Larreina bestea, bere garaian elkartu zituenak, eta Joselito honek erosi zituena, eta ganadutegi propioa egin, beraz, bereak dira. Klasiko bat, alakoetan, alako kroniken izenburuan, azkarra eta garbia. Hori da, azkarra eta garbia. Zenbatetan jartzen dugu hori San Fermin eta makina bat bider. Azkarra eta garbia, ez gara izaten. Eta bukaera, arraro xamarra izan duena, entzierroa bukatu bezain laster, hor suhiltzaile 2 kamioi ikusi baititugu, ez da, estafetatik behera, sartu dira jendearen artean eta hor, dirudi etxe bizitza batean, ez da, sortu dela zu bat, edo. 71. Hori da, eta adineko emakume bat desalojatu, atera behar izan dute, eta hori guztian. Bat ere bai, arnasketa arazoekin. Ederki, Ander Perez, oso ongi, sasoiko ikusten zaitut, berriz diot, meritu handikoa, izan ere ikusten zaitut beste hainbat lekutan. Bikain. Dagoeneko Bizpairu bider egin dugu topo, beraz, argi dago badakizula lana eta jaia uztartzen. Eredugarria zara, gure eroea zara, kontratatuta zaude biharko ere bai. Divino bat, entzerroko divinoa. Ederki, besarka handi bat, Ander. Eta gero, beste divino bat daukagu telefono ariaren bestaldean zai, honekin ere egin dugu topo behin baino gehiagotan, eta Angel Erro du izena. Poeta, gure kolaboratzailea, eta gaur adarkada berak sinatuko du, beraz, Angel, egunon edo eguerdion, eta nahi duzunean aurrera. Eguerdion, gaur aholku bat eman nahi dizuet. Euskal Herriko festa eredu hegemonikoaren ardatz nagusiek, San Ferminak bezala, hain famatutako aisialdi sareak gainditu ez ezik, auzian jartzen dituztelako froga gerikoa dugu, bortxa zezarririko elkarbide afektiboen maiakatze heteronormatiboa. Azken amarraldietan, gure kaleetan ez ezik, gure egontasun hiritar eta urbanoan areagotu den bidegabekeria sistemiko honen aurrean ezin gara geldirik egon. Jai, subiranotasunaren burugabetza akritikoan eroriko ez bagara.
Gure festen egiturazko kapital simbolikoa birplanteatu behar dugu. Praktika postmaskulinistak alboratu eta mozo peinakeriaren subjektu ludiko moduan desegituratzea beste biderik ez dago. Nire ustez oso gogoan izatekoa da, alen badiuk orain gutxi aisialdiaren birgozak eta estrategiei buruzko jardunaldietarako idatzi duen testu gogoen mangarrian esandakoa. Jostaketasun subalternoari, doakotasun ikuspegia eta askapen igikunden jario lokalgabea ebasten dioten politiken aurkako iraultza jende banako bakoitzaren esku eta hankarte dago. Uko egin dizaiogun behingoz, klase gatazka aspiratzailearen alde unibertsala festa gogoaren ezur muintzat jotzeari. Identifika ditzagun arrazoizkotasun elkarreragile ekonomikoak sortzen duen asperdura semiotikoaren erroak eta bihur ditzagun gure alde. Guztia edo euskara behar bezala ulertzen ez duenak hau berau itzulita nahiago badu, ongi pasa eta gutxi gazta. San Ferminetan Euskal Herria Irratia 12:00 ordubietara, Zaldi Zuritik zuzen-zuzenean, San Fermintza. San Ferminetako girorik onena, Carmen Karrikako Herriko Tabernan eta Arrano Elkartean. Carmen Karrikako Herriko Tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano Elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak, 9-4-8, 2-2-8 telefono zenbakian. Carmen Karrikako Herriko Taberna eta Arrano Elkartea. Jaia eta borroka, elkartasunez. Festa on! Cambio, sí, diversión, estás buscando ven a mi ciudad. Milikatu. Catering eta haragi erreak, zure otordua, etxeko ospakizunak, lagun kuadrilak, otordu herrikoiak. Milikatu. Donibane auzoko Iratxe monasterioaren 23an gaude. Enkarguak milikatu.com eta 9-4-06-22-63 telefono zenbakian. Milikatu.com. Golem Yamaguchi eta Golem Bayona Sanferminekin bat eginez, uztailaren 6tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz Sanferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora Sanfermin! Aurtengo Sanferminak gozatu zentralen. Burgoen plazan terraza, amarretakoak, bazkariak, afariak, kopak, beti festa giroan, erreserbak 9-4-22-0-6 telefonoan. Sanferminetan egun eta gau osoa zentralen. Jarrai gaitzazu Facebooken. Zentral, zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. Eraso matxistaren bat ikusten baduzu, nolanahikoa dela ere, ez zaitez zu ere erasoan hasi, eta ez egin ez ikusi. Erantzun, arbuiatu eta lagundu. Festetan, denak ez du balio. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Aurrera seitzen dugu hemendikan Zaldi Zuriaren ostatuko terraza eder honetatikan, goxo-goxo 20 graduko temperatura, hodei batzuk ostarte zabal-zabalak, haize pixka bat ere bai, baino giro oso atsegina eta oso egokia hemen solasean aritzeko goizeko tenore honetan, eguerdiko tenore honetan. Eta gaur uztailak 8, gaurko egunarekin duela 37 urte poliziak hil zuen Germán Rodríguez gaztea. Eta hori ez ahazteko, hori gogoan hartzeko sortu zen plataforma bat, 78ko Sanferminak gogoan izenekoa, horiek urteoro antolatzen dute ekitaldi bat haren omenez. Eta gaur izanen da hori, ordu batean. Eta hemen plataformako kide batzuk ditugu gurekin. Amaia Kobas, egunon? Egunon. Mirene Gaina, egunon? Egunon. Sabino Kuadra, egunon? Aldaketaren Sanferminak dira hauek, aldaketa somatuko alda gaurko ekitaldian ere bai? Nik uste dut,
berrikuntza edo aldaketa izigarria dela, baina azken finean aurten gertatuko dena izanen da normaltasun osoz alkatea, hain zuzen ere Iruñeko herritarren ordezkaria bertan egotea. Anormala izan da orain arteo gertatutakoa 36 urtez udalak bizkar eman diola gure rebindikazioari, justizia, egia eta ordaina rebindikazioari bizkar eman dio. Eta orain honetan iruditzen zaigu ez dela bakarrik orduan gertatutakoa German hil zuten egia da, baina hortaz aparte izan duziren 7 balaz zauritu, gero 100 lagun makeatuak, eta azken finean izan zen Iruña osoari egindako eraso bat. Horregatik suspenditu ziren bestak, nik uste dut lehenbiziko eta behin bakarra izan dela, eta horrek zerbait ere erran nahi du. Germanen hilketaz gainera izan zela hiri osoari egindako erasoa. Eta hortaz, normalena da alkate jauna, hiriaren ordezkaria bertan egotea. Hortxe egonen da beraz ordu batean Joseba Ziron. Eta horten beste nobedade bat da, kereila bat irekita dagoela, bidean dagoela, ezta, eta ja nazioarteko jakin maila edo hartu duela kontuak. Konta iguzu, Xabino, nola da kontu hori zehazki? Ikusita, goitu baten ikusita, hemen Estatu Espainolean leku zitan, zitegiak itxiak zeudela horre frankismoak kontra zerbait planteatzeko. Bueno, zerrikitu gana gertutzen lan Argentinan, bertako lagun batzuk bultzatuta, frankismoak krimenen kontra, ike bideratzen zuten prozedura, eta hemen, Euskal Herriko plataforma aurkeztu ziren bertan, segimendua emateko. Eta guk ikusi genuen, aukera polita zela, baita ere, San Fermin San Fermin 78 gogoan plataforma, horretan ere parte hartzen. Joan ginenan, Argentina, eta gero iriki gara hemen, harremanetan mugitzen den jendearekin, orain iazte, etorri zela abogatu bat Argentinara, hemen Iruñan, aurkezpena egiteko, alkatearekin zen, baita ere, parlamentuan ere, presidenziarekin, eta asmoa dugu, gero ja udazkenean, gauzak duitzeko fronte askotan, Bai. Eta ze emaitza espero duzu, hola, ze kereila eta mugimendu honetatik? Baiko beti bezala, 37 urte daramatza goia honekin, eta ez dugu fedea galdu, orduan, orain oso baikor. Pentsatzen dugu estatu mailan, Euskal Herrian eta Nafarroan leku guztietan, ateak irekiak ditugula, eta, zirrikitu ate horietatik, pasako gara. Azken finean gure Mirenek esan duen bezala, ezta, egia, justizia eta ordaina lortzeko. Eta hemen Iruñan izan genuna, salatzeko eta horren aurrean, justizia lortzeko. Bai, zauriak ongi izteko lehenbizi ongi garbitu behar da, ezta? Bestela zornatu egiten da, ez? Hori da kontua. Bai. Ordu batean izanen da gaurko ekitaldia, Amaia, zer izanen da, musika, hitza, konta iguzu, lore eskaintza? Betikoa izan da, bai teatro txiki bat egongo dela, hasieran, berria dena, eta urtekoa, berdina, ez? Bai aldaketa daudela, bai familiarrak etorriko direla, baita udaletxeko, hasiron, baina bai udaletxeko zinegotziak egongo direla, eta hori bai aldaketa berria dela, ez? Iruñan, ez bakarrik omenaldian, baizik eta Iruña osoan, ez? Prozesu honetan, ez? Bai, Germanen monolitoa dagoen tokian eginen da, garai batean ere arazoak ez da, monolitoarekin jarri kendu jarri, orain ezakit udalberriarekin akaso zerbait handixago egin beharko da, edo nola ikusten duze? Hori egin zutena eta nik uste dut hori atera bide kaskarra daukena da, Encierroaren monumentua hain zuzen ere lehenbizin proiektatua zegoela eta de facto han egon zen bestaldean, Carlos III-tik bestaldean, eta aparkalekuko obra zirela eta aitzaki horrekin batu ziguten gero hor Encierroaren monumentua, eta hain justu ere hortxe bertan hil zuten Germana.
Orduen nik horreri ez dakize konponbide ikusten dio da, ez dakit. Bino horregatik dago bere lekutik pitxin bat aratixago. Hain zuzen ere Bartzina eta UPN-en peinatu zelakoz, hori ere eskutatu behar zutela, justo zuten tokia. Amaiari noski ez diot galdetuko, bera oso gaztea delako, baina zuek gogoan bai duzuela, egun ura. Bai, baina trajektoria luzexiagoa, esan dezagun, gogoan duzue, egun hori noski, nontzen deten zuek? Bueno, ni lanin, ostalaritzan lan egiten, eta lanin, taberna barnin, harrapatu ninduen. Aldezarrean? Ez, ensantzen, zabalgunean, bai. Eta bueno, hortxe nik sekula santan ikusi ez nituen kepoteak eta botazituzten hain justo ere goberno zibilaren onduan. Nik hori ez neukan ikusia, eta manifak ez aitziren ailegatzen horreraino. Eta benetan izan zen sarraski izigarria. Zenbat aldiz ideki behar izan nun tabernako atea, jendeari barrura pasatzen usteko, bai. Sabino, zu non zinen? Pentsa, lehenbizi baldiz joaten nintzela ni zezen plazara. Bizitza osoan olakorik ez. Eta egun horretan? Eta egun horretan izan zen lehenbiziko korrida, zezenketa. Eta, bueno, peinekin, zela unikakokin han entendiduan, eta ja bukatxear zegoenean dena, sortu zen dena, ezta? Agertu ziren bigarren txandakoak, zezenak, pelota zoka eta tiroka eta hola, eta hori geratu zitzaidan non buruan sartuta. Eta izan zen papatean, nola sartu ziren eta ja pilota gotatzen da. Txikien atxetik gaina ez da, tiroka eta hola, eta orduan gaina sortu zen tendidoetatik eta betik eta leku guzietatik ja izikanbilak, enfrentamentuak eta polizia tiroka, balazko tiroak botatzen ez da, eta gero ja hiri osoa hankaz gora. Dena poliziak berak esan zuen gau horretan 3.000 pote bota zituztela. Poliziak esanak. Orduan, pentsa ezazu nola geratu zen hiria. Dena hori, hankaz gora. Bai, eta giroa ere alakoa zen, garai hartan, eta tensio ikaragarria, eta bortizkeria, eta hoxe. Gaur egun oso giro bestelakoa dugu, alde horretatikan, aldaketa handia izan dugu. Aurten somatzen da, nik uste dut. Aurten bereziki, bestelako lasaitasuna, jendearen postasuna ere nik uste dut nabari dela, eta bazenten orea. Bai, gizarteak egin du aurrera, urte gutxitan, ze aldaketa handia, ez? Bai. Gaur igual 3.000 pote, baina bestelako poteak izanen dira eroriko direnak. Katxiak izanen dira. Hori da. Primera, Sabino Kuadra, Mirene Gaina eta Maia Kobas, eskerrik asko gurekin izateagatik. Orain, utziko zeitu zeguia bakean, ziztu bizian joan behar duzuelako, ez da? Ekitaldia hasiko da ordu batean, eta Oskar Estanga dugu gainera hemen, kantatzeko prest gurekin, gure saio honetan eta kamararen aurrean, eta ordu batean ekitaldian ere kantatu behar duzu. Beraz, Oskar, eskertuko dizugu, bixi etortzen bazara eta kantatzen diguzu. Momentu batez, itzuliko dugu konexioa irrintzi dorrera, egokitzeko hemen gitarra eta dena, eta seituan gatoz berriro zaldi zurira. Gointxarte! San Ferminetan Euskal Herria irratia zaldi zuritik zuzenean. San Fermintza!
esan bezala, Oskar Estanga, artista multidisciplinarra, hemen gurekin, kantatzeko prest, berehala joan behar duzu, ordu batean, kantatu behar duzulako ez da, Germanen ekitaldian. Baian izango da ekitaldi. Hori da, zer moduz, Oskar? Ongi, pixkat urduri, olako gauzek ematen dutelako beti, ez, ongi egin behar da, eta, egokitasuna, eta hori dena. Primera, zer moduz, dara mazu, San Ferminetakoa, eta... Gaur nator, eta gaur noa, ez dute... Parranda hundirik ez? Ez hundirik eta ez txekirik, ez dute. Baina urten ez zaitokatzen. Galdetu behar nizun, kamiseta honekin tatua horrekin eta olako muskuluekin eta agian herrikiroletara joan bertzen nuen edo enbor batzuk moztera, ez? Igual, sortzen baldin bada bidean, altxatu behar bada harriken bat. Ai, mendialdeko mutilak nolakoak zareten. Ze bizkorrak, oi da. Aizu, ze kantatuko duzu? Bertso batzuk dira? Bai, komentatu ziaten zerbait egiteko Germanen ekitaldian, eta buelta batzuk eman ondoren bertso batzuk prestatu ditut. Pixkat olakoetan tokatzen da hausnarketa pixkat egitea, eta memoria pixkat egitea, eta pixkat joatea erraietara gero hortik berriro ospakizunetara pasatzeko, ez da pixkat bide horretatik egindako zerbait prestatu dut. Nahi duzunean hemen ensaio orokorra egiteko parada. Ea. 78an jaio nintzen, ta zenbat hitz demokrazia goraipatzeko entzun dut behin eta berriz, baino badakit bazela hainbat gerrazikin isil anitz, ta hoien berri ez nun izango, herrian gatik ez balitz. Horrela dakit German herriko gazte langile bat zalam, herri hobe bat egin naizuna askok ta askok bezala, oraindik ere izenik gabe dela erailzun bala, baina minori ukatzen zaigu, minori ez da ofiziala. Alare goazen aurrera zeren, aukera dugu gaurkuan, instituzio gero eta gehiago baitaude modu prestuan, eginez orain bakoitzak alduena bere lekuan, aboroitzeko tokatzen zaion moduan eta lekuan. Txalo gutxi batzuk, gero izanen dituzuen aurrerapen gisa edo. Oso edarrak, oso bertso politak prestatu dituzu, Oskar. Eskerrik asko gurekin izateagatik, eta orain joan zaitez korrika bizian. Harriren bat altxatu duan. Hori da, bertsolaria, kirolaria, kantaria, dantzaria, denetako balio duzu. Oskar Estanga, mil esker. Agur. Eta segituko dugu hemendikan zaldi zuritik, berehala kontu gehiago. Momentu batez itzuliko gara irrintzi dorrera, bestelako mezuak aditu, eta segituan kontu gehiago hemendikan zuzenean zaldi zuriaren ostatutik, Iruñeko bihotzetik, aurrera! Eraso matxistaren bat ikusten baduzu, nolanahikoa dela ere, ez zaitez zu ere erasoan hasi, eta ez egin ez ikusi. Erantzun, arbuiatu eta lagundu. Festetan, denak ez du balio. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Koltsoneria Gorritxon festarekin bat egiten dugu eta uztailaren 6tik 14 gure saltokiak itxita izanen dira.
Koltsoneria Gorritxok festa on opa dizue guztiei. Uztailaren 15-etik hasita merkealdia, gora San Fermin. Koltsoneria Gorritxo Tafalla 26 eta Tuterako Benjamin 8 Iruñan. San Ferminetan oinez txokoa takoneran. Aurre eta helduendako eskaintza zabala gure gunean. Informazio gehiago irubebikoitza.nafarroaoinez.neten eta sare sozialetan. Zatozte oinez txokora. Solastu, kantatu, dantzatu, xarmanki pasto euskaraz. Nafarroa oinez 2015. Amabat. San Ferminetan goizeko 11-etatik 3-etara bermut bikaina. Kafe Rotxek Euskal Herria Irratikoa entzule eta adiskide guztiei festa on opa die. Kafe Rotx, komedia eskarrika, Iruña. Aizoin sagardotegia, sagardoa eta txupinazoa. San Ferminetan ere guk egindako sagardoa dastatzeaz gain sagardotegiko menua arrainerrea eta sasoiko jakiak aukeran. Aizoin sagardotegia Iruregaina industrialdea. Aizoin, erreserbak 948-30-101 telefonoan. San Ferminetako girorik onena, Carmen Karrikako Herriko Tabernan eta Arrano elkartean. Carmen Karrikako Herriko Tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak 948 228 telefono zenbakian. Carmen Karrikako Herriko Taberna eta Arrano elkartea. Jaia eta borroka elkartasunez. Festa on! Cambio, sí, diversión, estás buscando, ven a mi ciudad. Askizan nahi baduzu ongi entzun ezazu Euskal Herri Irratia, bakarrik bizitzan da behin. Itzali telebista. Zuzenean segitzen dugu Zaldizuriko ostatuan, Zaldizuriko terrazan. Aurtengo San Ferminak bero hasi ziren, bero xaparekin, eta orain freskotik doaz, izan ere 21 gradu dauzkagu eta Igor Ijurra, bezalako gizon batek txaketa jarri du, eta horretarako freskoa behar. Zarazu oso zalea txaketena eta. Ez naiz, baina bai, bazpare txaketa txoa jarri, Atarratzea ez da komeni eta ez marrantatzeko, gainera, zure lan tresna ere bada. Nere estarria ez dago bat ere ondo, Hori ere esan edo. Iban Jimenez txaketari gabe etorri da, baina Arrotxapea Peñakoa delako, eta Arrotxapea Peñakoa San Ferminetan txaketarik ez. Bai, baina zurtzik gabe jokatu dut, eta ez dakit damutuko nezen ala ez, Gero, kalean bazkaldu behar dugu, kale gorrian, eta txaketari gabe larri biliko zara. Bueno, tira, aurkezpen serioagoa eginen dugu, eta esanen dugu nolaiteko txupinazoa diferituan eginen dugula. Zer dela gauza, bada aldaketaren San Fermin hauetan ezaugarri edo mugarri garrantzitsua izanen delako nortzuk jaurti zuten txupinazoa. Histerioan lehendabizikoz biren artean egin zuten, batetik Iruñeko Orfeoia, eta horren ordezkari moduan zuzendaria daukagu hemen gurekin, Igor Ijurra, gure ohiko kolaboratzailea, eta abesbatza zuzendari fina, mila esker gurera hurbiltzeagatik, alako bata komplikatuetan, eta bestetik Beleta Peñakoen oinordeko batek piztu zuen metxa, eta hain zuzen ere txupinetxe pare ekimeneko kide bat daukagu gurekin, Iban Jimenez, nolabait ere Beleta Peña zer zen ezagutzera eman duen gizona, gutxi batzuek bazekiten lehendik, baina publikoarentzat oroar berak ezagutarazi du El Corralito Foral liburuaren bitartez. Mila esker Iban gurekin izateagatik. Bueno, hasiko gara Igorrekin, izan ere Iban etzen udaletxean izan, eta Igor aldiz bai, aldaketaren San Ferminetako txupinazoan udaletxe barruan izan zen. Zer nolako giroa izan zenuten? Bueno, giro ederra. Nik, nenengo aldiz izan nintzen bertan, eta uste dut azkeneko aldiz. Udaletxean bitan egon naiz, baina, enuen ezagutzen da, deno bezala irrikitan, zer nolako saltxa gonen den hor, da Orfeoitik 10 joan ginen, Javier Aranekin bota zuen, da, guk esan ziguten, hor badizue 10 joateko aukera, eta joan ginen, hau nola den, ze saltxa,
nola egongo garen, ze jende egonen dan, pixka bat hori, eta emozio handiz, barrutik ikusi, kanpoan dagoen hor saldaundi hori, kolore hori, festa gogo hori, barruan txistulariak, Pamplonesa, gaiteroak, eta, 5 minuto lehenago, ordu erdi bat lehenago, badijoa temperatura igotzen. Increchendo. Bai, increchendo, sekula hori temperatura igo, eta nervioak, eta momentu hortan nik enekien. Eta ikuste ditut hor, danborrak eta klarinak, trompetak. Eta gero hori torutzen da, horiek ateratzen dituk, eta jendea hor, hoien ondoan, eta hemen jendea zagatik jartzen dek, hoien ondoan da, bai, horiek ateatzen dituk, eta sartzen ditukenean, jendea balkoira ateratzen dek, hor jarriko nauk, hor jendea pixka bat, bulkaka, eta atera ginen, da momentu hortan, esafikoa botaritzegoela, 5 minuto egon nintzen balkoian, sekulako, eta unkitua, baina batez ere, jendetzak, bai, bota. Iruñekoak diren orfeoikideak oiek zeuden unkituagoa, ni etxarriara araztarra naiz, baina jendetzak badu zerbait. Ez daukat puntu hori, baina jendetzak badu zerbait, ni txupinazoa berez etzai gehiagik gustatzen, baina jendetza ikusten duzularik hor, oiuka gauzarik zozoena, esan dut, oe, behira zen mezu sakona, ez da? Hori ikusten duzularik, unkitu egiten zaitu, jendetzak, esan dut, jendetza izateak bakarrik. Ni hortan zu bezalako, nahiz, hasten dek festa, eta horrelako kantuak, eta baina, besteen emozioa ikusteak, eta jendea, orfeiko jendea, negarrez, unkituta, eta gainera momentu handia da, azkenean, zure, nik beti esaten dut, kanpora joaten gara, eta orkesta handiekin, auditorio handitan, baina etxeko beroak eta etxeko txaloak beste gauza bat da. Etxekoek aitortzea egindako lana, 150 urte bete dituzuen honetan, bada zerbait, eta badago zer txalotua, izan ere, ez dakit, azken 10 urteotan sekulako saltua egin duzu, Atzerrian arrakasta handiz ari zarete, baina azken urteotako kontua da, ez hor kalitate salto garrantzitsu bat egin duzu. Nik uste bi gauza, nolabait esateko, Orfeoiak azken urtetan zer egin du, alde batetik internazionalizazioa, lehenengoa. Eta horrek eman digu ospea handiago bat. Eta bigarretik, hau horren beste ez da edabidetan ateratzen, baina gero gure musika ere egitea. Euskal musika, herrietara joatea, Orfeoiak pixka bat ahaztuta hori zuen, eta gero adibidez, Erramun Martikonerekin iaz 2 kontzertu eskaini egin zuen, aurten ere Gaiarren eskainiko dugu, irailean, Zugarramurdiko lezetan, ordan nolabiteko bi zati horiek, internazionalizazioa, Orfeoiak egin behar duen errepertorio hori egin, hau da, sinfoniko korala, baina gero nundik gatozen da zer geran ez ahaztu, eta zerbitzua eman, ez bakarrik Iruñari, baizik eta Nafarroa osoari, eta herrietara doaini joaten gara, diru mordo bat jasotzen dugulako, ez? Napar gobernutik, beraz, bi adarroiek uztartu behar ditugu uztarri batean. Internazionalizazio horretan eta kalitatearen aldeko apustu horretan, akaso mugarria Fura Desbausekoekin egindako Carmina Burana hori nolaiteko mugarria markatu zuen historian, ez da? Bi apustu egin genituen. Bata hori, hor Carmina Burana hori, zerbait desberdina, eta pentsatu genuen, hausnarketan genuen da, Fura Desbaus hoiekin elkartzen bagera, honek behar bada emanen digu beste publiko berri batzuk, beste nabarmen bat, zerbait desberdin egin, da auditorio guztiak bete ditugu, jende gazte ugari joan da, eta hori alde batetik, eta gero bestea, Rafael Fribe de Burgos, ia ziltzen zuzendaria, arekin ere urte mordo bat ondoren berriro ere elkartu ginen, arrek ere eraman ginduen Ameriketara, eta hor, apustu batzuk egin ditugu, lan asko, eta horrek fruituak eman dizkigu dudik gabe. Zalantza izpirik gabe. Ederki merezita, jaurti zuen txupinazoa Iruñeko Orfeoiak. Javier Aranegi, baina diot Orfeoiaren izenean, ederki merezitakoa, zalantza izpirik gabe, eta ederki merezita eta gainera mezu politiko eta sozial batekin jaurti zuten txupinazoa, Beleta Peñako kideen oinordekoek Aristian ere aipatu dugu, Iban Jimenezek ezagutu arazi duela haien historia, zuetzinen izan udaletxean, baina San Ferminekin lotuta askotan unetxoak aipatzen dira, eta kasu honetan San Ferminen aurreko unetxo bat ere aipatu beharko genuke, izan ere larun batarekin eta Peñen egunarekin, uztailaren 4 ekitaldi xume bat egin
zenuten, Iruñeko Gazteluko plazan, han elkartu ziren, kioskoaren bueltan, Beleta Peñakoen hainbat eta hainbat oinordeko, eta oso omenaldi berezia izan zen, ezta? Bai, gainera hori zen, gure lehendabiziko asmoa, gero, txupinazoa botatzeko aukeraketa hori, oparitxo bat izan da, azken finean, baina gaizki izan da ere, esan behar dugu, txupinazo botatzeko eskaera aitzaki utza zela. Benetako omenaldia eta benetako... Bozgorailu moduan erabili nahi zenuten proposamen hori. Hori da, aprilian edo ezagutzera eman genuen iniziatiba hau, ekimen hau, eta guk ez genekien txupinetxe pareren eskutik geratuko zela txupinazo botatzeko aukera edo. Gure asmoa zen Peñen Federazioekin batera eta Oroimen Autobusekin batera nolabaiteko ekitaldi, xume, polit edo hori egitea, La Beleta kideen oinordekoekin, eta hori gure esku zegoen. Eta lortu egin genuen gainean, nik uste dute aipatzekoa da baita ere, eta azpimarratzekoa Iruñeko Peñen Federazioaren lana, izugarria izan da, izugarrizko giroa sortu zen larun bat eguerdi horretan Gaztelu plazan, bat erraldoiek inguratuta gainera, jende asko plazan, eta La Beletako oinordekoak unkituta baita. Unkituta, zehar unkitutan izan ginen eta ikusgarria zen, eta horrelakoak egin behar dira. Iruindar gehienek, Euskal Herria Irratiko entzule gehienek jakinen dute zein den, dagoeneko jakinen dute zein den Beleta Peñaren historioa, baina badakizu elkarlanean, auzolanean ari garela berriakoekin, eta gaurre saioa ikusten aldela, haien webunean, gure webunean, akaso batzuk ez dute ezagutuko, labur bilduz, zein da Peña honen historia, edo historioa? Bai, La Beleta Peña sortu zen 1929 urtean Iruñean, Jarauta kalean, eta bere hasieran bai arakinak, igeltxeroak, iturgileak, arginak, hori da, margolariak ere, haiek ziren lehendabiziko bazkideak, langileak zirenez, egunero kalera ateratzeko jantzia edo oso aproposa iruditu zitzaien txuriz jantztea. Bi arrazoiengatik, bata bere lan arropa zelako, eta baita ere, garbitzeko orduan ere errazena zen hori lixiban behin sartuta dena garbituta, ez? Claro, kontua da gero gerra zibila gertatu ondoren edo hasi ondoren, haiek langileak izanik eta hoietako asko gainera ezkertiarrak, errepublikarrak, baten batzuk ere abertzaleak edo errepresaliatuak sortu ziren. Haietako hain bota, fusilatu egin zituzten. Bai, dokumentatu izan dugu behintzat gutxienez, 3 fusilatu egin zituzten, eta hoietako bat, Honorino Arteta injustu, korrika hasi zen Balkardera bardeetan dagoen korral horretatik ies... Ja zaurituta zegoela. Zaurituta hanka batean edo, eta bertatik ies egin zuen Frantziaraino. Eta orain, aurten, txupinazo bota duen emakumean eska Chantal bada bere biloba. Orduan, boru bildu egin dugu historia triste, baina azken finean edertu egin dugu denon artean, eta bada hori, aitzaki moduan edo bozgorailu moduan txupinazoa La Beletakiden memoria aldarrikatzeko bidea, ez? Horre, badago goeta batzuk egiten duzuna, eta airean gaude zentzu baten, baino gehiagotan, esan egot antenan gaude, baina horretaz gain haizeak eramanen gaitu. Zentzu gehiagitan. Honetan, iparraizea bete-betean sartzen da, zaldizuri honetan, eta ben astintzen ari da daukagun karpa. Segituko dugu elkarrizketarekin gogoeta, entzun dizut hainbatetan, kontua da, San Ferminak eta beste elementu batzuk erabiltzen dituztela, erabilizan dituztela, korralito foralekoek edo erregimenekoek nafar gizartea kohesionatzeko, iruditu izan zaigu elementu neutroak direla, baina zikiratu egin dituzte, ezta? Esan dut, kendu diote gustoko ez zuten hori, eta besteak beste historio hau zegoen. Bai, karo, hasieran benetako historia zen, txupinazoa nork sortu zuen eta zertarako edo zer bultzatuta, eta hori bazen, ja denok jakingo dugun moduan edo, kale nagusiko tabako dendaria Juanito Txepare, errepublikarra ere, eta bera ere fusilatu zuten gerra zibil hasi eta lehendabiziko egunotan. Orduan, berak sortu zuen txupinazoa,
modu horizontal batean, espontaneoki, Gaztelu plazan bertan, umeen artean edo, eta gero, Gerra Zibil ostean, hemengo Iruñeko zinegotzi falangista batzuk hartu, bere ganatu zuten Txupinazoaren ideia, eskutatu zuten Juanito Etxepareren asmakizuna, eta bihurtu zuten Txupinazo, orain dela gutxi arte ezagutu dugun ekitaldi, agintariek vertikala, goikoira eraman zuten, fisikoki ere vertikalizatzen zuten. Eta aginten tresna bezala, ez? Ongi portatzen bazara emango dizut Txupinazoa eta gaizki portatzen bazara kenduko dizut, ez? Orduan, hori, ez dakit, zuzentzeko bidean gaudela argi eta garbi ikusten dugu eta, hemendik aurrera horrela segitzen dugun, ez? Izan ere hor, badago kontu politikoa, memoria historikoarena, baina gero ere badago gauza sozialagoa, dena da politikoa, ez da? Baina jai horizontalen arleko apustua. Izan ere, azken urteotan saltzen ziguten zuriz jaztearena eta karearen pareko zuri karagarri garbiarekin arropa eramatearena, ez dakit, alako San Fermin elitista batzuen ikur, ez da? Ez dakit, espartinaren dantza dela, edo zezenketako apartao, edo banaketa, zezenen banaketa dela, ez da? Jatorria beste bada eta berreskuratzea ongi dago, San Ferminak zerbait ere badira horizontala, galtzadarrien gainean egiten den zerbait. Bai, kontua da, txuriz jantzeko ohitura azken urteotan bihurtu egin dela, nolabaiteko hori elitismoaren etiketa edo ez, zakit prozesioan alpargatako dantzaldian edo horretan txuriz jantzeko iaia, ohitura ja ez, baina obligazioa edo zuri nuklearra edo lako zerbait, eta nire ustez eta irundar batzuekin hitz egin ondoren konturatu egin gara ez dakit kontrako jarrera batean erortzen ari ginen edo erortzen ari ziren batzuk protesta moduan, zuri nuklearren aurkako protesta moduan edo beste motatako jantziak 80 Diez tabernaren inguruan kuadrilla batzuk beltzez jantzi ziren, bolada batez edo kuadradun zapi batzuz hau ere iaia memoria historikoa da eta nian nintzen orduan, erreakzio ez dakit isladatutako zerbait, baina igual gogoetari gabe eta jakin gabe, baina protesta moduan, eta igual haber lortzen dugun aldarrikatzea eta benetan deno jakitea, txuriz jantzeko ohitura, langileen ohitura zen, haiek asmatua, eta, lapurtu egin digun ikur bat ea berreskuratzen dugun, ez? Ederki, zu gaur kamiseta zuria ez, zu gaur kamiseta gorria, baina berezia. Orfeon Pamplones, Iruñeko Orfeoia, 1875, 2015, 150 urte, erraz esaten da. Ospakizunik egin alduzu, San Fermietan, Txupinazoaz. Une hartantxe gure egoitzan baziren Orfeo jerdia antzebilen. Horda, globoa bota genituen sekulako, bota zituzten. Toki apartan zaudete, Gazteluko plaza maituko zure egoitza. Eta gero, momentu unkigarria izan zen, nik enuen betarik izan udaletxetik atera, kampanak aletik joan, pentsazazu ez zenolako biragin behar duzun, da nik joaterako jadanik gaiteroak pasaturik zeuden, eta zorionak zuri abestu, jo egin zuten. Pentsazazu, Iruñeko PTV guztiak, negarrez. Negarrez, baina fisikoki negarrez. Nola? Ez da figura literario bat. Zozketa egin genuen. Orfeo joan den aste artean, ensaio bat genuen, Karmelitetako elizan. Marrak gutxi egotan puntu-muntuan bukatu zen, eta gero guztiak Orfeoira. Zozketa, eta jendia, urduri, iruñarrak, pentsa, gauzik horrenena, iruindar batentzako batek esaten zidan zer duk. Alkatea izan, edo Txupinazoa botatzea. Askorentzako, orduan, pentsa urduritasuna, orduan, jokero, Txupinazoaren une hortan, telebistaz ikusi, nola lehena Javier Aranegi ateratzen den. Gero, uste du zuzenean, Televisión Espainolan gure lehendakari ordea atera zela, gero Txupinazoa, gero badatoz, gaiteroak, momentu oso unkigarriak. Eta, sentitu dugu benetan poza ederra. Eta ospatu duzu izan ere, ahotsa lodia daukazu berez, baina hoi baino lodiagoa atzematen dizut, hor parrandaren bat bada horren gibelean, seguru asko. Noski, eta parranda egiteko eguna dira. Begira,
txupinazau desberdina izan da, eta nik legonean hausnarketa bat egiten nuen, lehen talde kulturala izan gara, okerrezpan nago. Horrek ere beti aurretik noiz, osasuna izan, beti kirola, ondo dago. Baina, eman dezaiogun kulturari ere tarte bat, benetari bezala, ez dakit. Polita izan denez aurtengo San Fermina. Oso polita izan da. Ederki, onaino izan ere ordu bat gainean daukagu, eta irrintzidorretik albiste emankizuna eginen dute bioi mi esker, bihotzez, zinez, hemen izateagatik gaur, eta beste hainbatetan irrintzidorrean ere izateagatik, biok baitzarete gure irratiko kolaboratzaile fin. Estimatua eta zorionak bioi. Mi esker. Bibizi, aurrera txaieleta! Euskaraz bizi nahi du. Iepa, Mari Jose, nora zoaz? Zaldiko maldikora. Bai, zer dago zaldikon? Giro zoragarria eta euskalduna. Bai, eta jatekorik ematen aldute? Bai, bokata bikainak egiten dituzte. Eta mojito espeziala. Gainera, euskara laguntzen dugu. Haizu, konbentzitu nauzu. San Ferminetan, zatoz aldikora kanpion euskaltegikoi bizita egitera. Gora Iruña, aurten ere herri San Ferminak antolatu eta ospatuko ditugu. Herritarrok gure jaien protagonista izan nahi dugu. Auzolanean eta elkarlanean prestatutako egitaraua jaigunean eta Iruña osoan izanen dugu. Horretarako guztion alegina eta babesa beharrezkoa dugu, zure babes ekonomikoa behar dugu. sanferminak.eus, Gora Iruña. Iradak ere, historia miresten du, gero eraikitzen. Iruñetik gertu eta eskualde zehar euskaldunean, Maizpide, Lazkaoko euskaltegi barnetegia. Uda honetan, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Uda euskara bizian. Maizpide euskaltegi barnetegia. Urte askotako ibilbidea eta ongi merezitako izena. Eska ezazu informazio gehiago, 943-888-942 zenbakian, eta errepara ikastaroen prezioei, Maizpide, euskaltegi barnetegia, Lazkao. Euskara bizi. Karrikiri euskaldendan San Fermina prestatzen ari gara, kamiseta eta polo txuria, guztiontzako galtza txuriak, zapiak eta gerrikoak. Karrikiri euskaldendan San Fermina prestatzen ari gara, eta eskuratu Jose Mil Bidadorren omenez egin dugun pastoralaren zapia. Karrikiri euskaldenda San Ferminek biluzi garrapa ezaitzaten. Koltsoneria Gorritxon festarekin bat egiten dugu eta uztailaren 6tik 14 gure saltokiak itxita izanen dira. Koltsoneria Gorritxok festa on opa dizue guztiei. Uztailaren 15tik hasita merkealdia, Gora San Fermin. Koltsoneria Gorritxo Tafalla 26 eta Tuterako Benjamin 8 Iruñan. Uztailaren 6tik 14 Takoneran oinez txokoa. Nafarroa oinezen aldeko kultur jarduerak, janedariak oinez materiala. Gozatu eta solastu euskaraz. Zatozte oinez txokora. Nafarroa oinez 2018, amabat. Eraso matxistaren bat ikusten baduzu, nolanahikoa dela ere, ez zaitez zu ere erasoan hasi, eta ez egin ez ikusi. Erantzun, arbuiatu eta lagundu. Festetan, denak ez du balio. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala.
Gaita eta festa doinuekin, gaurko albistegi laburra, ordu batak eta 4 minutu direnean, Euskal Herria Irratiaren sintonian jarraitzen duzu entzule, FM-ko 91.4an, oraintxe txanda hartuta Iruñeko Irrintzi Dorretik, eta esan dezagun goizetik albiste nagusia, egunero bezala, entzierroa, eta horri buruz aipamen bat eginen dugula sarrerako honetan. Entzierroa, Zazenak taldean Azkar eta Garbi egin dute bigarren entzierroa, 3 pertsona eraman dituzte erietxera, haietako bat, lehen handia izan dute, alternetan deltako, eta gaina hartzeko zuzenek, izan duzela, oso Azkar Garbi bidea. Lehen aldia da, Iruñera zetozela, zezen hauek, Deltajo eta Larreina, Kazeres eta Badajozetik zuzen ere. Eta taldean egin dute ibilbide osoa, Azkar eta Garbi, Gurutze Gorriaren informazioen arabera, 3 pertsona eraman behar izan dituzte erietxera, 2 kolpe larriak bortitzak hartu dituztelako, eta 3. 2 adarkadengatik, 2 adarkada jaso ditu pertsona berberak, esan beharra dago kronika egiterakoan, zezenek elkarrekin egin dutela hasieratik bidea, eta idien atzetik joan dira zezen gehienak hasieratik, baino batek aldapak gora behintzat Santo Domingon aurrea hartu du, zezen gorrixka batek, arrisku momentu nagusienak estafetan izan dira, zezenen abiaduraren gatik bereziki alboetara korrikalari asko erori direlako, eta batez ere unerik larriena Kallejoiaren sarreran izan da, 10 bat lasterkari erori egin direlako bata bestearen gainean, eta zezenek gazteen gainetik egin dute jauzi, eta itxura guztien arabera ez da zauritu larririk izan. Bestelako berriak ere izan dira, eta estafeta kalean izan dira. Zutea gertatu baita, estafeta kaleko etxebizitza batean, 2 lagun erietxera eraman dituzte kea arnasteagatik, intoxikazio arina dute 2 bizilagunek, entzierroaren ondoren jaso dute deia SOS Nafarroan, zutea izan da, estafeta kaleko etxebizitza batean, zuhiltzaileek berehala joan dira, naiz eta jendetza zegoen, Aldezarreko kaleetan goizeko 8 eta 10 minutu zirelako besteak beste, etxe bizitza barruan ziren 2 bizilagunak atera dituzte, eta berehala itzali dute sortu den sua. Intoxikazio arinarekin erietxera eraman dituzte 2 kideak, 2 pertsona horiek. Etxe bizitzan zuteak ondorio larriak eragin dituela, adierazi dute zuhiltzaileek estafeta kaleko 71. zenbakiko 5. pisuan sortu da ezbeharra, egurrezko laza aga batetik kea ateratzen hasi da, gasa garraiatzen duen odia barruan zuen laza berezi horrek, eta berehala hasi da teilatura sua zabaltzen. Zuhiltzaileen azkartasunari esker ez da gainerako etxebizitzara edatu sua, berehala itzali ahal izan dute 10 minuturen bueltan, eta esan bezala 2 bizilagun saiatu dira zuhiltzaileek iritsi aurretik sua itzaltzen, eta lan horrengatik intoxikazio arinak jasan dituzte. Eta atzoko entzierroari ere aipamena egin beharko diogu, Sanferminetako lehenengo entzierroan jandilak izan ziren protagonista nagusi, eta jandila ganadutegiko zezenekin batera arriskua eta adarkadak 3 pertsona jo zituzten adarrez, Santo Domingon bat bestea Merkaderesen, eta 3. estafetan. 3. ekipalean jarraitzen du, baino arriskutik kanpo beti ere. Eta gaur goizean bestelako protagonistak ere izan dira Iruñan, Sanferminetan. Gaurko egunak uztailak 8 izen propio batekin lotura dauka. Duela
37 urte hil zuen Espainiako poliziak Orreaga etorbidean zezen plazatiko saugertu Germán Rodríguez gazte iruindarra LKI alderdiko kidea eta haren lagunak Sanfermintza saioan entzuteko parada izan dugu oraintxe bertan. Omenaldia egiten ari zatzaizki orain Germán Rodríguezi bertan hil zuten tokian bertan, monolitoa ipinita dagoen tokian, eta lehenengo aldiz Iruñeko alkate bat izanen da bertan, Joseba Ziron bertara joatekoa da, eta momentu honetan gainera bertan izanen da, udalaren izanean, eta beste zenbait instituzio eta erakundeetako kargu eta arduradunek ere omenaldian izanen direla aurreratu dute. Eta segidan programari eginen diogu errepasoa, eta errepaso honetan noski aipatu Baiona Alemaniako Paderborn, Japoniako Yamaguchi eta Kolonbiako Pamplonako kideak hartu dituztela udaletxean hiru senidetuen egun berezi honetan. Arratsaldean bestelakoak ere izanen dira Gazteluko plazan dantzaldia txistulari eta aitariekin eta musika protagonista berezia, esate baterako Bonik abestuko baitu kontzertu berezian Foruen plazan 11:30 aurrera Gose izanen da hortxe jaigunean, eta bestelako kontzertu bat Gazteluko plazan Amparo Sánchezek Amparanoiak eskainiko duena oinez txokoan esan bezala Los Zopilotes Chirriaus ere entzuteko aukera izanen dugu. Arrano elkartean Bad Sound System eta Arturo Campion euskaltegiaren tabernan Zaldiko Maldikon rap gaua Nizuri eta Zuneri taldearen eskutik hauexek eta beste hainbat kontu, eta oraintxe bertan berriz ere konexioara Zaldi Zurira aurretik bestelako mezu batzuk. Sanferminetan Euskal Herria irratia 12:00 ordubietara Zaldi Zuritik zuzenean Sanfermintza. Golem Yamaguchi eta Golem Baiona Sanferminekin bat eginez, uztailaren 6-tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz Sanferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora Sanfermin! Mesón de la Navarrería eta Caballo Blanco Zaldi Zuria, festa giroa eta festa giroan, musika, pintxo eta otarteko goxo-goxoak. Caballo Blanco Zaldi Zuria ostatua, goizeko freskotasuna eta bermut ederrak. Mesón de la Navarrería eta Caballo Blanco Zaldi Zuria ostatua, aurrera Sanferminak. Zapata topatuta dituk taubada. Sanferminetan goizeko 11:00 iruretara bermut bikaina. Kafe Rotxek Euskal Herria irratikoa entzule eta adiskide guztiei festa on opa die. Kafe Rotx, komedia eskerrika, Iruña. Sanferminetako girorik onena, Carmen Karrikako herriko tabernan eta Arrano elkartean. Carmen Karrikako herriko tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak, 9-4-8, 2-2-8-2-8 telefono zenbakian. Carmen Karrikako herriko taberna eta Arrano elkartea. Jaia eta borroka, elkartasunez. Festa on! Cambio, si diversión, estás buscando ven a mi... Inork zure desioi ezezkoa eman badie, ezetz esateko eskubidea duelako izan da. Adi egon eta errespeta ezazu. Festetan, ezetza, beti da ezetz. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala.
Zuriaren ostatutik ari gara Sanfermintza saioa egiten zuzenean eta streaming bidez ematen ari gara zuzenean berria.info eta Euskal Herria irratia.eus web gunetan eta gustora haude orain, ize pixkat badabil, igual hori baretuko balitz, akaso lasaiago ibiliko jake, baina tira, oso giro polita, eguzkitsua, jendea pozik eta gustora, eta gonbidatu pila. Baina deus baino lehen eginen duguna, izanen da, ospin jentia bat jartzea gure Sanfermintza honetan. Eta gaurko karabinagrea norri izanen den, edoi etxarte. Eguerdion. Egia da, alde ilunak gidatzen duela Iruñerriko martxaren parte handi bat. Eta alde iluna, ez dago soilik Iruñeko udaleko oposizioan ordezkatua. Alde ilunaren nukleoa soziologia populatu bat da, bereziki eskualdeko erdigunean eta Hego-Eibarreko periferian. Gutxiengoa dira, baina eraginkorrak. Hil nahi ez dutelako bizirik dauden zonbietatik aparte, Iruñerria oso leku presentagarria da bere ligako hiriekin alderatu. Badauka, bizikletan ibiltzen den masa kritiko importante bat, topiko guztiak gainditu eta alde ilunekoak ere eraman ditu figurkiletan ibiltzen. Badauzka, hezkuntza arautu eta ez arautuko zentroetan irakasle inplikatuak. Gutxi dira, baina saiatuak eta askotan performanteak. Putrekeriaren aurrean jakintza edatzen dute, bizi baldintza duinen alde resistitu, irakatzi eta gremiotik araindi lan egin. Iruñerriak badauzka garagardo artisaoak, lehenago iraungitzen dira, baina zaporeak eta sustatzen duten dinamikak ez du parekorik. Iruñerrian bada jendea urte guztiz harreman afektibo sexual plazerrezkoak praktikatzen dituena. Errespetu faltarekin flirteatu gabe, azalaren kode etiko eraldatzaile batekin. Iruñerrian bada jendea urte guztiz alai dagoena, auzo errebeldeetako bizilagunak akustikoki erbestera bultzatu gabe. Iruñerriak baditu azokak eta kaleko futbol eta voleibol partidak. Jendeak hartzen ditu trenak eta autobusak senideak bisitatzeko edo lagunak edo maitaleak edo bakarrik joaten da egun pasan eskualdetik kanpora. Iruñerriak badauka gorputz sozial bat kurtsoan zehar adi dagoena elite politikoaren ustelkeria aurkitu eta salatzeko. Azpiegitura handien zentzugabekeria soziala salatu duena, grebak artikulatzen dakiena, orain 10 urte Euskal Jai galdu zuena. Merezi duen Iruñerria hori guztia desagertzen da Iruñeko alde zaharretik Sanferminetan. Alde ilunaren hegemoniaren erakustaldi bortitz batean. Batzuen plazerra besteen bizikalitate eskasa. Molestatzeko modu asko dago, bidal ditzakezu poliziak auzo batera, edo bete dezakezu iskinetan pixa egiten duten moskor txuri matxistez. Beste Iruñerria bat posible da, bertan daukagu. Sanferminekin nekezagoa izango da. Beraz, gure gaurko ospintxan ja, eta aurrera guaz, orain hemendikan Zaldizuriaren ostatutik eta gurekin Edurne Egino zinegotzia, egunon. Kaixo egunon. Zu izkerrako zinegotzia zara, ongi izate eta berdintasun zinegotzia zehazki. Berriki. Hoixe, ongi. Ongi egotea izango da nire lana, hobeto egotea, batez ere okerren pasatzen ari direna krisialdi luze hau urteetakoa, eta hortarako nik uste dut bi gauza behar direla, Bat, teknikariekin, udaleko teknikariekin konfiantza handia daukat, eta hoiekin batera plan eder bat egitea hemendik irailara, eta bestaldetikan gobernu berria, Nafarroko gobernu berria osatzen duenak ere, arek errekurso nahiko ematea, jendeak hilea bukatzeko nahiko diru izatea, eta benetako, esan nahi dut, oportunidade berdintasuna, hor nik uste asko sinisten dudala, edozein personak, edozein lekutakoak, edozein egoeratan dagoenak, berdintasuna behar du, oportunitatea behar du aurrera jotzeko. Lehentasunak zeintzu diren, argi eta garbi euki behar dira. Oso garbi. Hori da. Jendea lehenbiziko. Hori da, eta gero beste guztia. Hori da. Aizu, aldaketaren Sanferminak bizitzen ari gara, ez da? Txupinazoaren momentua eta euna izan zen lehenbizikoa, eta hor aldaketa nahiko, horre ikurriña ikusi genuen balkoian berriro, 36 urte pasata gero, ikusi genuen ere Greziako bandera, eta ikusi
genuen gonbidatuen artean kolektibo askotako ordezkariak. Alde horretatik oso, bueno, desberdina izan zen giroa, ez? Aldaketa izugarria, nik uste kolektibo horien artean, nik uste dut mezu eman nahi genuena zuekin batera egin behar dugu iria, zuek ere hemen festa giroan egon behartzerate, eta nik uste oso ongi jaso zutela, oso posik ziren, eta oso giro ederra izan zen, eta lasaiagoa, nik uste dut penerekin bete egoten zela jendez, baina etzen giroa ederra eta lasaia, eta nirekin eraman ituen bi urpila ulkietan, eta beldurrarekin, ez? Hainbeste jende artean nola ibiliko ziren, eta benetan oso lasai eta oso gustora gontziren. Oso, primeran. Dispositibo berezi bat prestatu zenuten, ez da, eraso sexistarik ez izateko, batez txupinazoren momentuan, eta oso kontu delikatua da, horre azken urteotan dugun, ez da, neska batzuk biluztu egiten direla, eta horre kamara guztiak aiei begira, irudi horiek oso ikusgarria dira azken finean, eta bere ala zabaltzen dira, eta noski hori duintasunaren aurkako erasoa izateaz gain, zabaltzen den festaren eredua ez sobera egokia, ez da? Zer moduz funtzionatu du aurtengo dispositiboak? Bueno, irudi horiek duela 2 urte nolabait sortu udaletik bertatik alako lan talde bat egitean, ikuste dut upenerekin laltaldeak parte hartzailea sortzea oso zaila dela, baina ni bietan egon naiz eta bi sortu diren, eta bat emakumeen izenak kaleetan jartzea eta lekuetan, Iruñeko lekuetan oso lan ederra eginda, hor eta bestea hau, ez? Bestea sexismoarekin. Duela 2 urte hasi zen, lehengo urtean izan zen lehenbizikoa, urtean asko sakondu dugu kanpaina hori, eta nik uste oso emaitza ederrak jaso alditugula, ez? Kaseta horretan jasotzen behar diren nolabaiteko testigantzak, ez? Denuntziara ez diren iristen hainbat eta hainbat egoera, emakumeak batez ere, eta, emakumeak ez direnak, baina beste opzio sexualak erabiltzen dituzten jendeak, nolabait sufritzen izan ditugunak, ez? Urteetan da Sanferminetan asko ere. Nik uste dut hori errotik aldatu behar dela, eta hortarako konsientzia kanpaina izugarria egin behar da, eskutxo gorri honekin bat, eta beste ere jendeak bere ganatu behar du, jendean dagoelako alako egoerak nolabait aldatzea, eta nolabait momentu batean ere emakumeei eta alako akosoa sentitzen duten pertsona guztien alde egiteko edozein momentutan, edozein lekutan. Bai, niri behintzat, poza eta lasaitasuna ematen dit ikusteak eskutxo gorri hori, hemen daukazuna, batez ere mutilen paparretan. Hori da, eta nik zezen plazan esan nien, tendituan ikusi bina ditut pilaka, eta, gu biok, noizbaitean segurazki joan gerala, eta gu bezala emakume asko, peinetan zezen plazan, eta, nola hartzen gaituen emakumeak urteetan hori guztiz aldatu behar da, ez dut gehiago esango badakigu zertaz ari geren eta. Baina hori ikustu dut ari dela, aldatzen eta nabari da. Eta gero gaztetxo jendeari ere iritsi behar zaio, askotan Sanferminak izaten dira, lehenbiziko unea, kanpora joaten gerana, lehenbiziko gaua pasatzen duguna, lehenbiziko harreman sexualak ere hor sortzen direnak, eta hori buruz jabetuta egin behar da, ez burua galduta, eta batez ere errespetu osoz. Hori da, pasa dezagun ongi, baina pasa dezagun ongi guziok. Hori da, errespetu utzean. Oso, eben, Sanferminetan egitaragua ofiziala, zuek zinobetxi bezala, izanen duzu zuen agenda, ezakit, baduzue denbora denetarako ekitaldi ofizialak, ez ofizialak. Batzuik gehiago tokatzen zaio beste batzuei baino. Ni badakizu protokolo aldeko profesioan ezinen izan, profesioan naiz joaten, txupinazora bai, gero, izaten dira kanpotar hartze egun batzuk, adibidez gaur egon gera Baionakoekin, eta hori da unetxo bat, ez? 12etan udaran, larun batean ere egongo naiz, 100 urte dituzten jendeei egiten zaiolako harreratxo bat, nik uste dut, nire zinegotzi lekutik hor egon behar dudala, eta hortik aparte, noski, alkateari tokatzen zaio, ez? Encierroko bidea egitea egunero, edo zezen plazan egon behar dunari, ni nola naizen zezen plazara joaten, lan hori ere ez daukat, baina, adi egon behar duzu, batez ere bakoitzaren arloan, pixka bat, baina, nik uste oso lasaia joango direla urko Sanferminak, eta ni oso lasai nago alde horretatik. Eta diruz ere merkeago, ez? Aterako dira, udalerako. Hori ez dakit, programazioa guztiz upenek egin du. Programazioa baino gehiago diote, ekitaldi ofizialetan eta izaten din koktelak, zezenetako sarrerak eta hori guztia. Hor, puntutxo bat egon da, udalak erosten zituen, palko, udalaren palkoa dago hori doainik da,
eta nik uste dut hori bakarrik bete behar dela urten, eta hortik aparte abono batzuk saltzen ziren, baina 2000 eta piko eurokoak ziren, eta bai hor ez ditugu abono horiek erosi, eta diru hori, bueno, beste behar batzuetarako erabiliko dugula hor dago, ez? Gauza txiki asko egin behar dira, gauza jende askorentzako esaten dut. Hori da, eta gero koktelak eto hartzen diren horiek protokoloan sartzen direnak, esate bateako Paris 3-6 ari da antolatzen, eta bueno, hori ere keinu polita da. Bai, keinuak egin behar dira, bueno, eta ekonomia aldetikan gauzak ere asko aldatu behar dira, esango du nik eskerratikan eta ez Greziaren alde gauden horretatikan, bueno, potere asko daude, kontrata handi asko daude, nik uste igual hor ere aldaketa egin behar dela, pixka bat gutxinaka, baina 4 urtetan ja zerbait nabaritzen dugun. Oso, egin. Edurnekin, ozin da zure momentikoa, zure unetxoa San Ferminetan? Bueno, nik hilen 6 asko gustatzen zait. Nik uste txupinazoa dela, bueno, hasiera, ez? Aldaketa izugarri handi hori Iruñan nabarmentzen dena, eta batez ere ez dutenak ezagutzen, benetan geratzen dira liluratuta, ez? Guztiz aldaketa hori, eta gero ja, bueno, nik eguneko San Ferminak beti gustatu izan zaizkit gauekoak baino gehiago, eta bueno, badakizu, ez? Erraldoiak direla, eta haur txikiakin, eta hola, bueno, orain ez zait hainbeste tokatzen, baina ikusten diduatenean beti liluratzen naiz. Hori da, polita, eta eguraldi ederra honekin, bai, beroarekin asko ederragoak dira. Oso, Edurne Egino, Iruñeko udaleko zinegotzia eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei, konbidatzeagatik. Pasa, eta ia balantze ona eiteko moduan gauden. Uztailaren 15ean batez ere eraso sexisten atal horretan. Gauza aldaketa handia. Mil esker, jaur. Bagoaz, irrintzi dorrera momentu batez, 6 itzuliko gara zuzenean, Zaldi Zuriaren ostatuko terraza ederronetara. Euskaraz bizi nahi. Iepa, Mari Jose, nora zoaz? Zaldiko maldikora. Bai, zer dago Zaldikon? Giro zoragarria eta euskalduna. Bai, eta jatekorik ematen aldute? Bai, bokata bikainak egiten dituzte, eta mojito espeziala. Gainera, euskara laguntzen dugu. Aizu, konbentzitu nauzu. San Ferminetan, zato Zaldikora kanpion euskaltegikoi bizita egitera. Gora Iruña, aurten ere herri San Ferminak antolatu eta ospatuko ditugu. Herritarrok gure jaien protagonista izan nahi dugu. Auzolanean eta elkarlanean prestatutako egitaraua jaigunean eta Iruña osoan izanen dugu. Horretarako guztion alegina eta babesa beharrezkoa dugu, zure babes ekonomikoa behar dugu. sanferminak.eus, Gora Iruña. Iradak ere, historia miresten dut, gero eraiki. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide, Lazkaoko euskaltegi barnetegia. Uda honetan euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Uda euskara bizian. Maizpide euskaltegi barnetegia. Urte askotako ibilbidea eta ongi merezitako izena. Eska ezazu informazio gehiago, 943-889-902 zenbakian, eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide, euskaltegi barnetegia, Lazkao. Euskara bizi. Karrikiri euskaldendan San Fermina prestatzen ari gara, kamiseta eta polo txuriak, guztiontzako galtza txuriak, zapiak eta gerrikoak. Karrikiri euskaldendan San Fermina prestatzen ari gara, eta eskuratu Jose Mil Bidadorren omenez egin dugun pastoralaren zapia. Karrikiri euskaldenda San Ferminek biluzi garrapa ezaitzaten. Koltsoneria Gorritxon festarekin bat egiten dugu eta uztailaren 6tik 14 gure saltokiak itxita izanen dira. Koltsoneria Gorritxok festa on opa dizue guztiei. Uztailaren 15etik hasita merkealdia, Gora San Fermin. Koltsoneria Gorritxo Tafalla 26 eta Tuterako Benjamin 8 Iruñan. Uztailaren 6tik 14 Takoneran oinez txokoa. Nafarroa oinezen aldeko kultur jarduerak, janedariak oinez materiala. Gozatu eta solastu euskaraz. Zatozte oinez txokora. Nafarroa oinez 2015. 15.
Eraso matxistaren bat ikusten baduzu, nolanahikoa dela ere, ez zaitez zu ere erasoan hasi, eta ez egin ez ikusi. Erantzun, arbuiatu eta lagundu. Festetan, denak ez du balio. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Ikusentzule Jonandere maiteok hemen segitzen dugu Sanfermintza saioan, non eta festaren bihotzean, Aldezarraren bihotzean, Zaldi Zuriko arresien inguruan, Zaldi Zuriko ostatuko terrazan. Irunberritik iritsi berriak dira gure saiora, Altxatu taldeko kideak. Egunon edo eguerdion guzioi. Nor zaitu gozu? Ibai, zuek? Julen. Eta Iker. Badakit askotan galdetzen dizuetela, baina oso gazteak izateko itxura duzue, beraz, zenbat urte dituzue, atrebentzia ezpada? Mazazpinik. Amagustera norten amasei. Eta ni amasei. Ongi gerturatu mikrofona hitz egiten duzuelarik. Eta adin horrekin badaukazue arrakasta handiko taldea, Altxatu, ezta? Kontzertu asko egiten hasi zarete. Ja, bueno, orain bai. Bai, Gor disketxearekin ari zarete, ezta? Bai. Eta gaur baduzue kontzertua gaur Ilunabarrean. Bai. Nola, noren eskutik, nola da kontua? 8etan jotzen dugu gora Iruñan, jaigunean. Eta, bueno, agian jende gutxi, ordu horretan jende gutxi espera, baina, bueno. Edo ez? Baduzue tiradizo handi xamarra. Zegoz bestela, Sanfermietan eta zuek Ilunberrikoak, parrandarik egiterik, bai, etorri zarete, etorri nola izan da kontua? Bai, parrandarik egiterik bai. Bueno, oso ongi. Bada, azken galdera, ze kanta bestuko diguzuen? Bueno, bestuko un kanta hitza da, eta, bueno, diskoari izena ematen diona bestia da. Ederki, nahi duzuenean, aurrera, rock punka egiten dute Altxatukoek, gurean egin beharko dute rock punk unplugged extreme. Izan ere 2 mikro dauzkago haientzako eta besterik ez, ea nola ateratzen den esperimentua. Nahi duzuenean aurrera, gitarrari nik jarriko diot mikroa eta gero zuek moldatu, nola egiten dugun. Kasi baino lehen pentsa hitza, haizea hartu apurka hitza, gati horik ez da pistola ontzan hitza, hartu zaiteztera. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Balakora ingarunetik datoz hitza, ez darria zeharkatzen dute hitza, haotiko larkortasunez kanpora hitza, hartu zaiteztera. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Atzo asko gaur bigabos biharra unitzetuari hitzak izuna behar ditu izunak hitza beharrez badu. Hitza egan egiteko gaira hitza egaztira, airean hitza gure babesa da, hitza librea da. Hitza librea da, hitza librea da, hitza librea da, hitza librea da. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Zata hizkuntza, irakaskuntza, zata hizkuntza gure arma bakarrak direla. Ona! Erki aritu zarete, unplugged extreme hau egiten, zuek pixa baztertuta, ezta? Esan edote 2 mikrorekin asko gehiagorako ez du ematen.
Zuk zer egiten duzu? Normalean, bigarren ahotsa hori ikusi dut, baina horretaz gain? Basua jo. Eta zuk? Bateria. Bateria. Egiten algenuen zerbait, ez maila jarrita, horrelako zerbait, ez du. Asko estimatzen dizuegu, oso gustora egon gara zuekin, ea gero beste zerbait egiterik daukago, baina hurrengo gonbidatuei esanen diegu gure horbiltzeko eta zuei pixkan mugitzeko aruntza. Estimatua, altxatu gaur Ilunabarreko 8etan Gora Iruñaren jaigunean, argi gera bedi. Estimatua, aurrera segituko dugu festa ereduari buruzko eztabaida batekin. Sanferminetan Euskal Herria Irratia 12:00 ordu bietara zaldi zuritik zuzenean Sanfermintza. Altxatuko gazteek aldegin dute ikaragarria da, esan dut ikusi duzu anplaje dosongi funtzionatzen dutela, entxuferi gabe, baina zuzenean ere ikaragarrizko indarra daukate 15, 16, 17 urterekin. Zer eginen dute hauek 25ekin konparaziora. Bueno, batek dakiguna da, zer egiten duten gurekin dauzkagun gonbidatuek, eta zer egiten duten Sanfermietan? Festa, batez ere, pertsonalki eta talde moduan. Bietara jarraian ederki somatuko duzu hori hala dela. Arkaitz Otazu, Gora Iruñakoa, egunon? Hau gaixo, egunon. Zemoz gaude? Ongi, hemen gaude. Gure gonbidatu guztiei eskertzen diegu gure terraza honetara horbiltzea, zuri bereziki biztan baita atzoko gaua luzea izan zela. Bai, atzoko gaua agian egunan zehar daukago kriston barran da. Asizara eguneko Sanferminak bizitzen, zemat urte dituzuzuk? Ditakat 23. Jarri mikrofona. 23. Bai. Niri askoz gehiago kosta zitzaidan. Jabetzea egunez egoela. Bai, baina azkenean egunan zehar badaukagu kriston giroa, badaukagu gure herri Sanferminak eta gauean adibidez badago... Betiko taberna zuloa eta hori urtean zehar baduzu. Bai, badaukagu urtean zehar, asteburu guztietan, eta bueno, peña eta hola egunan ateratzen da, así que gozatzen egunean zehar. Bai, asko gozatu zenuen, hori. Ez dugu zalantzari. Iztarria pixkat. Itzi Garcés, Mutiko Peñakoa eta Peñen Federazioko eleduna gurean, ez da? Egunon? Egunon. Itzen genuen uztailaren 6an, txupinazoaren saio berezian, han ari zineten, 11etakoa hartzen, eta fresko somatzen zaitut, itzi? Bueno, bai, nire atzoko eguna ezin nahi luzea izan, orduan gaur bera baino freskoago nago. Fresko samar, bueno, gero, trampa bat ere egiten du itzi harrek, eta da, alako betaurreko puskak daramatzala, eta karo, horren gibilean zer dagoen, batek daki, ez da? Euskatu egiten. Jarri betaurrekoak badazta. Esan behar nuen, Marujita Diazen betaurrekoak izan zitezkela, baina ez dut esanen berriki hildelako eta errespetu gutxikoa iruditzen zait Marujitarekiko. Bakizu hildela. Terriblea da, sekulako galera kultur munduaren zat. Zu bakizu norden Marujita Diaz? Marujita Diaz ideiarik ez. Bai, lekeitekoa, ez, arrotxapekoa, bestela. Bueno, tira, itzin genuen bai Peinekin, bai Gora Iruñarekin, batetik egiten ari zareten guztiaz, eta bestetik festa ereduaz. Gora Iruñari dagokionez, jaigunea montatu duzue, beste behin ere, Arresien pean, Runa Parke inguru horretan. Zer moduz dijoa giroa? Eguraldiak lagundu dizue orain arte, ez da? Bai, aurten eguraldia, primeran izan da, orain ikusten dugu kriston guztia daukagula, eta, pasen urtean adibidez, eguraldi kriston, kaskarra ez, txarrago. Eta, urbiltzen gari da jendea, baina bai esan behar dela
daukagula behan gunea montatuta, Iruña guztion artean, baino Iruñen zehar daukagula kriston egitara, baita, daukagu karautako goizu horriak, daukagu gure konpartza, gure joaldunak eta peñak, nosi, itzi bakien bezala, peñak egiten duten lanen ikaragarria Iruñan zehar, eta denok artean egiten dugu gora Iruña hori ez, gure Iruña herria, gure herri San Ferminak, denok artean egiten ditugu. Horre, aipatu beharra dago, zuen asmoa, zuzen ere, orruntz mugitzea dela, ezta? Jaigunea iragarri duzue azkena izanen dela, urtengoa, eta hemendik aurrera asmoa dela, jaigunea Iruña osoa izatea, eta jai herrikoien eredua aldenean hiri osora barreiatzea. Hori da gure asmoa bintzat. Ez da ize gertatu den, baina alako batean zure mikroa ez da entzuten. Orain arte entzuten zen, eginen dugu konpartitu beste. Bai, hori da gure asmoa bintzat. Gaude oraintxe bertan, daukagu gure jaigunea ean behan, baina, bai, egin nahi duguna da, Iruña osoa jaigune bat izatea, gure jai eredu arantzen, konsumoarekin batera jokatzen, baina bai hori landu behar dugula, gure produktua, landu behar ditugula, adibidez, gure dalontzia jarri, zakarra ez sortzeko eta hola. Osongi, Arkaitz, Peñak ere lanean bete-betean, itzi, asmenta nola izan da hasiera hau? Bueno, gu lanean hasi ginen aspaldi. Bai, San Ferminen hasiera nola, badakit. Prestatzen, baina hasiera oso ona izan da. Oso une berezia, zazpiko zezenketaren hasiera, ohitura zaharrak agintzen duena, alkateari, zezenketa horretan presidente lanak egite dituen alkateari txistu egitea, ze gertatu zen, atzo, zezenketan? Denetatik egon zen, egia esan. Txistuak ere izan ziren, itzalaldetik batez ere. Baina txaloak ere izan ziren, lehendabiziko aldiz badugu alkatea hor, orduan aukera merezi du. Bada figura bat, ezta? Txistuak eta txaloak, ezta? Pitos y palmas, jartzena kroniketan, zezenketen kroniketan, horrela zerbait ere orduan. Bai, plaza ere, gure Iruña maitea bezala kontrasten lekua da, orduan batzuek txalotzen ditugun gauzak bestek txistu egiten dituzte eta taldrebez, baina kaletan gertatzen hori osasuntsua da eta demokratikoa da, ezta? Bai, da oso espontanea gainera, bakoitzak esan dezake pentsatzen duena eta ez dago inolako arazorik hor, kaleetan, baino askatasun handiagoa dago plazan. EH Bilduko alkatea daukagu aurten, Joseba Xiron, aldaketaren aldeko indarrek hartu dute alkatetza eta udal aginte taldea, eta horrek zenbait aldaketa ekarri ditu, konparaziora Beleta Peñakoek edo haien oinordekoek bota zuten txupinazoa. Zer irakurketa egiten duzu Peñetatik? Guk beti defendatu izan dugu jaiak, herrikoiak, parte hartzaileak izan behar direla eta erabaki hori gure nahi horren islada izan da. Orduan txalotzekoa da erabaki hori gure ikuspuntutik, ezta? Askoz ere parte hartzaileagoa da eta jaien errekonozimendu bat ere bai, edo jaiaren alde lan egin izan duen jende horren errekonozimendua. Eta hemendik aurrera zer? Esan egote alkatetzan aldaketa, udalean aldaketa, hemendik aurrera zer egin daiteke, zer gehiago egin daiteke, erran nahi baita ohitu garela, ezta? Udaletik bultzatzen zuten azken urteotan, azken hamarkadetan, halako San Fermin elitistago eta vertikalago batzuk, Peñetatik defendatu izan duzue, eredu horizontalago bat, orain erakundetan aldaketa gertatu den honetan, zer egin daiteke, zer egin nahi duzue? Nik uste dut kolektibo guztiei protagonismo handiagoa emango zaiela, hemendik aurrera, hori da nik uste dudana eta espero dudana. Kaleek indarra handiagoa dezatela, kontsumismo hori alde batera ustea, ikusi dugu nola espazio asko merkantilizatu izan diren, San Ferminetan hori aldatuko da, edo ala espero dugu. Eta batez ere, udalaren eta herriaren kolektibo guztien arteko harremanak askoz ere hurbilagoak eta normalagoak izango dira. Horra, Arkaitz, konparaziora, jaigunea, referentziazko gune bada, bestea beste, kontzertuei dagokienez. Datorren urtean, jaigunerik ez izan ta, zein izan elitzateke zuen planteamendua, zuek kudeatzea nola baitere, elkarlanean udalarekin demagun foruen plaza? Agian gehiegi aurreratzea da, baina...
hori eraintze berdan, agian ez da guk hartu behar dugun, Gora Iruñan hartu behar dugun erabaki bat, hartu behar dugun denon artean, esan duzun bezala, instituzioekin eta herriarekin, eta bueno, ez dakite foruen plazak izango behar den, edo Sarasaten, edo Gazteloen Palantzan. Azkenean egin behar duguna, ez bakarrik kontzertuak, ez? Hemen bagaude oraintxe bertan, pertsona batzuk, gitarra batekin, dantzaten eta besten. Bai, Zizurko erretiratuen taldea, saiatu gara negoziatzen, edo euskaraz abestuko zuten, edo urrutiago jarriko ziren, eta ez bata ez bestea. San Ferminak hau ere bada. Horma baten kontra talka egitea, zerbait guztiz logikoa negoziatzen alegintzen zarenean. Bueno, pues hau ere bada, ez? Eta egira, hau da egiten gaituena, San Ferminak egiten gaituen, hemen gaude, Iruñan, Euskal Herriko hiriburuan, Euskal Herrian baude mila gauza, eta dengun artean eraiki behar dugu hori jaigunea, Iruña osoan, eta dengun artean kale guztietan itzik esan duen bezala, eta aizea ez baldin badigo eramaten hemendik. Hau terriblea. Paraizea sartzen ari da, bete-betean, gure Zaldizuriko terraza honetan. Hori da ideia beraz, denon artean hartzea erabakiak eta horizontaltasunaren aldeko apustu bat. Bai. Azken galdera bat, itzi nabarmentzekoa azken urteotan izan den aldaketa indarkeria sexistaren aitzinean. Aitortu beharko diogu aurreko udalaginte taldeari, UPN-eri, haiek jarri zutela joan den urtean martxan elkarlan eredu bat, Peñekin, Gora Iruñarekin, emakume taldeekin, eta horri utzi zaio badaldaketa garrantzitsua. Oraindik ez dakit unkitu ere egiten naiz, ikusita, hori, larun batean egin zen elkarretaratzea indarkeria matxistaren kontra Peña guziekin. Izan ere, duela ez horren beste, Peñen irteeran eta ikusten zenitunak terribliak ziren. Bai, batzutan bai, irudi itxusiak ikusi ditugu, oraindik aurten ere ikusi ditugu txupinazoan, eta tamalez nik uste dut oraindik denbora batez ikusiko ditugula, baina nik uste dut txip aldaketa handia egiten ari dela, bai gizartean, bai udalan egin izan da ere bai, gizartean batez ere aldaketa bat ematen ari da, eta kolektibo guztiak udala horren hildora egiten ari gara lana. Ederki, bada, itzi gartzez, lankideak ari zaizkit keinuka, amaitu behar dugula, asko eskertzen dizuegu benetan bioi onaino hurbildu izana, akaso markatuko didazu, baina arkaitzi gehiago eskertzen diogu, aintzat hartuz, somatzen delatzoko eguna oso luzea izan dela. Beraz, dikote, estimatua eta segi zuelanarekin arrunt garrantzitsua baita San Fermina direna, eta are hobeak izan daitezen, estimatua dago. Ni esker. San Ferminetan Euskal Herri irratia, Zaldizuritik zuzenean, San Fermintza. Golem Yamaguchi eta Golem Bayona San Ferminekin bat eginez, uztailaren 6tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz San Ferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora San Fermin! Mesón de la Navarrería eta Caballo Blanco Zaldizuria, festa giroa eta festa giroan, musika, pintxo eta otarteko goxo-goxoak. Caballo Blanco Zaldizuria ostatua, goizeko freskotasuna eta bermut ederrak. Mesón de la Navarrería eta Caballo Blanco Zaldizuria ostatua, aurrera San Ferminak! Tapata topatuta dituk taupada. San Ferminetan goizeko 11:00 iruretara, bermut bikaina. Kafe Rotxek Euskal Herria irratikoa entzule eta adiskide guztiei, festa hon opa die. Kafe Rotx, komedia eskarrika, Iruña. San Ferminetako girorik onena, Carmen Karrikako herriko tabernan eta Arrano elkartean. Carmen Karrikako herriko tabernan, ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak, 9-4-8. 2-2-8 telefono zenbakian. Carmen Karrikako herriko taberna eta Arrano elkartea. Jaia eta borroka, elkartasunez. Festa hon! Cambio, sí, diversión.
zure desioi ezezkoa eman badie, ezetz esateko eskubidea duelako izan da. Adi egon eta errespeta ezazu. Festetan, ezetza, beti da ezetz. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Zaldi zurian izugarrizko giroa dugu, oraintxe bertan hemen aldamenean zizur nagusiko jubilatuen klubekoak ditugu, eta oso errepertorio zabala ekarri dute, San Fermineko Aurora, No te vayas de Navarra, eta Cae la tarde, hori guzia, ari dira kantatzen hemen gure aldamenean, eta osongi gainera, txalo bat, zizurko jendearentzako. Eta bien bitartean, seituko dugu hemen izketan gure urrengo solaskideekin. Paris, 375 jantoki solidarioko kideak ditugu hemen gurekin, Saioa Zabaltza, egunon, Marian Gorraiz, eguerdion. Eguerdion bai. Zer moduz, daramazue, San Ferminetakoa, eta lana, eta festa, eta denetarako denbora bai? Hala izan behar. Bai? Bai. Alden neurrian, ez da? Bueno, hasi besterik ez dira egin, baina ongi. Denetarako denbora bada bai. Oso ongi, eta goratuko dugu, noski, Paris 365 urte osoan zehar egiten duzuen lana ikaragarria da, eta gaia tamalez gero eta gehiago, ez da? Hola, zenbaki batzuk aipatzearren, esanen genuke azken 6 hilabeteotan igo egin dela zuen beharra duen jendearen kopurua, ez da, Saioa? Bai, hola da, bai, atera genituen egunean ja azkeneko 6 hilabeteko datua, eta hori. Segundu bat, esaten didate barkatu ez dela gehiegi entzuten zure hautsa beraz, inportaz bazaizu, Saioa, hau emanen dizut. Eta horrela, itotzen ez bagara kablekin, bai? Bai. Orain bikain. Bai, esaten zenuen bezala horiko, azkenengo datuak esaten dute hori, ez? Gero eta gehiago daudela, da gero eta jende gehiago etortzen dela jantokira, eta zoritxarrez gero eta aurre edo txiki gehiago, ez? Eta hori, pues, tamalez esan beharko dugu pasaren urteko datuekin konparatuz, 130 igo dela. Eta bataz beste, zenbat jende joaten da egun normal batean jantoki solidariora? Bueno, jantokia kopurua joan daiteken jendea da 80 egunen bat, baino ikusten dugunez behar dutela eta guregana jotzen dutela, taperren bidez ematen ari gara gero 30 bazkari gehiago edo 50. Afal orduan jaizten da pixko bat, eta gero horrez gain 15 egunero banatzen ditugun oinarrizko saskia familiendako. Hor ere daudela 40 familien bat sartuta, txikiekin, orduan, bai, bada. Bai, beraz, 100 piko pertsona, 130, 140 pertsonak bazkaltzen dute esate bateako jantoki solidarioari esker egun normal batean. Noski, hori San Ferminetan ez da gelditzen, familia hoien beharrak ez du etenik, ez da? Bai, eta gainera, gure izenak dioen bezala, egunero ematen da otorduak eta familientzat egokitzen da beharrari, eta nola gure jantokia bezeroi, jantoki bezala eta ostatu bezala funtzionatzen duen San Fermietan, noski aurretik ematen zaie modu hortan, taper batean edo gure erabiltzailei bazkaria eta haien moduan jaten dute. Beraz, txanda bikoitza egiten duzu, aprobetxatzeko tokia, ez? Eta dena bikoiztuz, lana bikoiztuz, atenditzen dituzu lehenbizi familia horiek. Hori da. Eta gero, kaletik datorren publikoa, ostatu normal bat bezala, ez da? Bai, oso egun importanteak dira guretzat San Ferminak, ze alde batetik, nik uste goragailu edo publizitatea eta gure lanaren erakuslea da, ez? Baina hortaz aparte ere, ekonomikoki ere oso ongi etortzen zaigu. Jende asko dago lanea voluntario gisa egun horietan,
300 bat, saioa? Bai, gutxi gora bera, bai. Baina gero urteari begira eta aurre egiteko oso ongi etortzen zaigu. Bai, menu solidarioa San Ferminetan, 25 euroan. Eguerdian, gauean ere bai? Bai, gauean ere menu bera da, bai Baskal ordukoa, eta gero gauean menu berdina, 6 lehenengo, 6 bigarren, eta gero 6 postrea aukeratzeko. Eta gero horrez gain badire ere amaiketakoa, bokatak, kopak, giro atsegina. Kokapen zehatza goratuko dugu noski jendearentzako. Bai, San Lorenzo 31. Hortxe gaude, bai, lehen lantzale zena, lehen lantzale taberna. Bueno, eta gainera menu solidariaren gain, zera giro aparta ere daukagu, antolatuta San Fermin guztietarako. Bai, badaude ere aktibitate kultural batzu, bai joango dira hori, mariatxiak, trikitixa, bueno, pues gu eta beste ondoko taberna batzuk eta pues antolatu dugu. Gora animazioa eta gustora egoteko. Bai, pixka bat giro asuntzeko kale horretan zeren azken urtetan ere San Lorenzo kalea ez dago, pues bueno, nabarreria edo horitzanik giro hori, baina bueno, bai ere berpiztu nahi dugu pixka bat hori kaleko giroa eta giro atsegina egotea. Hori da. Aurten lan estra bat izan duzu ere bai, eta hor ikusi genuen txupinazo ondorengo koktela. Zuek prestatu zenutela udalak, Iruñeko udal berriak, ara eskatuta, alde horretatik kanpozik? Pues oso ongi etorri zitzaigun gonbidapena, bueno, zerbaiten erakusten du horrek ere ez, udalaren aldetik, eta bai hor egon ginen, eta, bueno, espero dugu horrela jarraitzea, ez? Haien ibilbidea, pues, elkartasunean eta horrela. Bai, guri hori posa eman zigun, esan zigutenean hori, eskaini zigutenean koktela, eta, bueno, azken egunak ziren, baino han egon ginen, bai. Pizkaten igual korrika eta presaka, edo? Bai, hori da gure martxa ere. Bueno, aurten gauza asko egiten ari dira horrela, baina fetxak horrela etorri direlako, ez da? Claro, bai. Asmoa eta borondatea hortxe dago, eta primera. Ze prestatu zenuten koktel horretan, ja kotilatzeagatik? Nik uste du bakarri zela edaria. Azkenean bazele, bueno, metago askotako edaria, nila ez dakit detaia, baina suposatu bezan ziguten azkenean bakarrik izango zilela edaria. Topa egiteko, ez? Aldaketako San Ferminen alde. Hori da, bai. Oso ongi, bikain, aitzue zorionak egiten ari zareten lanaren gatik, urte osoan zehar, eta bereziki San Ferminetan hor 300 tapiko voluntarioari zarete jotake, mota guztietako lanak egiten? Bai, sukaldean, bai barra, hori, amabieta, bueno, motago askotako eta badakizu San Ferminetan beti ez dakizu zer pasatuko den eta jendea prest dago edo zer gauza egitera. Hori da, eta dozein sorpresatara. Hala da, hori beti izan beharra da, gai. Osongi, saioa zabaltzan Marian Gorraiz, eskerrik asko bioi, eta osongi pasa San Ferminetan. Berdin. Alasiko kontuak ditugu, ditugu hemen San Fermintza saioan, eta segundu batez itzuliko gara, irrintzi dorrera ja azken txampan sartua garelako hemen gure gaurko saio honetan.
ondoren hemen zizur nagusiko jubilatu hauekin. Aize, derra ere, bai. Oso jatorraria. Jubilatu eta prejubilatu batzuk ere ikusten ditugu, neko gazteak dielako. Baina, bueno, tira, gauza bat, Juan bakizu zer esan didan orain, mendikan pasaden gizan jator batek? Zer? Zorionak, azukre beltzaranaren bideoaren gatik. Ze irriak egin dituen, lehen honen ikusi nuen interneten eta azze irriak. Aukerarik baldin baduzue, zuek guztiok ikusi eta entzun. Irratia.eusen. Hori da, besteak beste. YouTubeen, azukre beltzarana jarri, Googleen topatuko duzu. Eta hortxe. Oso mitxarieleta, ze teknikari fina zaren. Izan behin aritzen da teknikari, baina. Bera, hortxe. Eta zeungi kantatzen duen gure txari. Azukre beltzaran taldearen hirugarren aizpa dela txarileta. Grabatuko bi ahots, beraz ikote bada txarileta, txari eta eleta. Doblea, txarileta, doblea edo hiruko. Dena era ez du horren ongi abesten, kontu da ni jarri niola reberra oi hartzun pixka bat, benetan, ni jarri nion. Eta horregatik ematen du ikaragarri ongi abesten duela. Bueno, amaitu beharko dugu, Bai. Gain gainean ordu biak. Venga. Bagoaz, eskerrik asko zuen arretaren gatikan, oso ongi pasa, eta bakizue guztiak zaudetela gonbidatuta San Ferminetara etortzera. Guztitzeta torosa ematen dugula, oraintxe jabetu nahi, horrela eserita berrintzait. Biarre, nire gona, ez? Nire tolosa, egongo gatxin. Bai, hoxe. Pilotea kontu ez gara mintzatuko. Ez, bai. Venga, amaitu, albistegia. Agur. Eskerrik asko guztioi, bihar gehiago, San Fermintza gehiago. Zanoki?